Arratsaldeon, maratoia, azer nolako oroitzapenak. Gogoan aldituzue, Okendo plazan pasa genituen 40 orduak. 40 ordu izan ziren, ala, zuotako batzuentzat gehiago, ezta? Gaurkoan, korrikaren egitaroaren baitan elkartu gara denok. Eta 8. maratoiak zer eman zigun ikusiko duzue oraintxe. Gogoan alduzue hemen pasa genituen hotz eta euri zaparra da. Txintxarri.info atarian asko izan ziren jaso genituen bisitak. Zuek bideoak ikusten dituzten, argazki galeriak, albisteak irakurri, baina guk rankinga egin dugu. Maratoian ikusiena eta onena izan zenarena. Batetikan buruntzako errekorra daukagu. Jonathan Flores eta Iraitza Erruabarrenak Endika Gartziaren botazioten desafioa. Endikak buruntzako errekor berria egin zuen gainera. Bestalde, alkateak ezkondu zituen gure lagun ez ezagunak, baina Txintxarriren bidez ezagun egin zirenak. Gainera, Madonna Pop izar gorenak holtzan eman zigun ikuskizun paregabeaz gozatu ahal izan genuen. Eta azkenik nola ez, maratoiko une gorena, karaokea! A tope, eutxi, venga, ánimo, ánimo. Eutxi horri, Iraitz, ánimo. Eta hasten den guztiak amaiera daukanez, guk ere negar malkoz esan genion agur 40 ordu iraun zituen festa handiari, Euskararen maratoiari. Hala ere, maratoiak badu zerbait berezia, engantxatzen duena. 2012an gertatua gogoratzen 2 urte pasako ditu. Eta datozen 2 urteak berriz, hurrengo maratoiako irudia eta leloa aukeratzen. Bai ez da, Jose Mari?